Norekin? Aizearekin. Nongo zara? Aia horio. Zenbat urte dituzu? 13. Zein da zure animali gogokoena? Azeria. Zein da gehien gorrotatzen duzun irakasgaia? Matematika. Tortilla tipularekin edo gabe? Tipularekin. Marrazki bizidun gogokoena? Animea da pues, kinez nahi aiba. Film gogokoena? Ez dakit. Musika talde gogokoena? Blackpink. Baloratu Lizardi batetik 10era. 9. Zein da zure irakasle gogokoena? Magi. Zeini pasatzen diozu? Unaiei. Pin! Pon, Norekin? Unairekin, Nongo zara? Zarozkoa, Zenbat urte dituzu? 12, Zein da zure animali gustukoena? jirafa, Gehien gorrotatzen duzun irakasgaia? biogeigo, Tortilla tipularekin edo gabe? tipularekin, Marrazki bizidun gogokoena? ez dakit, Film gogokoena? ez dakit, Musika talde gogokoena? ETS, Baloratu Lizardi batetik 10era. 8, Zein da zure irakasle gogokoena? hainitzen, Zeini pasatzen diozu? Elene Zendoia.